beharko gula, Beñat egin dibintza egin beharko dira bazi arte. Ez nago lako hemen galtzeko, eskerrik asko Beñat. Tira, orain arte bai Marinak eta baita Beñatek ere esplikatu duten bezalaxe ez, eskola bizikidetza gune zabala da, horretan ez da zalantzarik, anitza da benetan, gero eta anitzagoa, aniztasunaren aniztasuna, aipatu du Beñatek, eta ondorioz konpromiso batzuk ere eskatzen ditu, eta horri buruz ere aritu izan dira orain arteko bi hizlariak. Aniztasun hori aitortzeaz harago, aztertu eta ulertu ere egin behar delako, hain zuzen ere, kultura artekotasuna ezagutzeak eta gura bizitzeko gai izateak, lagunduko di ondoren irakaslei, esperientzia hori izateak lagunduko di irakaslei, baliabide egokiak jartzeko izateko, ikasle zein familia guztietara egoki iritsi daitezen. Hirugarren ponentzia ingurumari honetan dator, kultura artekotasuna bizitzea, irakasleen prestakuntzan behar handi bat. Kultura artekotasuna bizitzea irakasleen prestakuntzan behar handi bat, eta hizlari Andrea Perales, Fernández de Gamboa, Euskal Herriko Unibertsitateko Hizkuntza eta Literaturaren Didaktika saileko irakaslea batetik, eta bigarrena Maria Orkasitas Bikandi, Euskal Herriko Unibertsitateko Ingeles Filologia saileko irakaslea. Beraz, Andrea eta Maria, zuena ditza. Listo, bueno, egun on guztioi, gu Andrea eta Maria gada, irakasleak, Euskal Herriko Unibertsitatean, esandakoa, Hizkuntza eta Literaturaren Didaktika sailean, eta Maria Ingeles Filologia sailean. Eta, bueno, gaur ekarri dugun gaia nahiko maldatzua da, nahiko zaila kudeatzeko, egia esan da, eta horregatik erabaki dugu hemen diapositibatean zehar ikusiko duzuen errepide edo bide korapilatzu hauek jartzea, ez? Eta aurrera goazen heinean ikusiko duzue nolabait bidea hobetzen dijoala. Baliteke ezer berri ez esatea, ez dakit ze punturaino trebatuak zareten kultura arteko hezkuntzan, baliteke nik teorikoki kontatzen dizuedan guztia, zuek esatea, bale, eta nola egin hau, ez? Eta, bueno, helburua hori ere bada, alde batetik, ondo, atzera, etxon, parkatu. Bale. Atzera bota dezakezue, hor, bale. Horregatik erabaki dugu gaurkoan ez bakarrik teoriara mugitzea edo mugatzea, baizik eta ere erakustea zein den gaur egun gure testuinguruan daukagun panoramika kulturarteko hezkuntzaren irakaskuntzari dagokionez, ze proposatu daitekeen pixka bat egoera honi aurre egiteko, eta azkenik eta hurrengo atalarekin lotura egiteko asmoarekin, estatuko beste hainbat lekutan egiten ari diren praktika txiki batzuk aurkeztea. Bueno, ikusten duzue bidea aldatu egin dela, eta aldatu egin dugu kulturarteko eskola definitzea eta erakustea zer den, oso zaila delako, askotan arazoak izaten ditugu kulturarteko eskola definitzerako orduan, baina hori definitzeko lehenengo galdera bat proposatu nahiko genuke, eta izango litzateke jakitea zerk egiten duen norbait hemengoa izatea gure eskolan. Askotan baditugu leku askotariko ikasleak, eta tendentzia batzuk ditugu, hemengoak diren arren, euskaldunak diren arren, gaur goizean, lehen Marina komentatu du, gaur goizean adibidez Maria eta biok kafea hartzen ari ginen Avenidako kafetegi batean, eta jabeak txinatarrak ziren, eta gu segidan gaztelania saritu gara haiekin, eta euskaldunak omen ziren. Orduan, zerk egiten gaitu, hemengoa izatea gure eskolan. Hori izango litzateke lehenengo galdera, eta abia puntua izango litzateke esatea, nongoak gara, galderatik, hau da, hemen gaur egun guk ditugun ikasleak nongoak diren, eta gero zentroko erabakietara joatera. Eta orain, eta Beñatek egin duen antzera, nik ere ekarri dizkizuet galdera pizgarri batzuk, aurrera ematen joaten bada, orain, aldera joaten bada, galdera pizgarri batzuk zuekin edo zuen artean eztabaidatzeko, jakiteko, zenbat aldiz entzun ote duzuen zuen zentroetan, nongoa zara
ikasle bati, ez? Eta esango dizute agian, hemengoa bai, baina hemengoa nongoa. Ez dakit ikusi duzuen online zegoen bideo bat duela urte asko neska bat korrikan zegoela, bera korear jatorrikoa zen, estatu batuetan, eta tipo bat galdezka hasten zitzaion. Yeah, you're from here, bai, ni hemengoa baina ongoa. Ez, familia koreakoa, baina ze ondo hitz egiten duzu ingelesez, ez dakiz zer. Pues askotan egoera hauetan gaude, ez? Orduan gustatuko litzaidake zuen artean komentatzea ia hau sarritan entzuten ote duzuen, nik espero dut aspaldian atzean utzi dugun zerbait izatea, baina bariteke oraindik gertatzea. Bestetik hitz batean definitu beharko bazenukete kulturartekotasuna, zein hitz erabakiko zenuketen, eta bestetik hau eta galdera superpotentea, nola programatu, ez, jatorri askotariko ikasleak buruan izan da. Lehen hortik atera dagoeneko hizkuntzen didaktikei begira, pentsamendu berriak, aldamia jelanak egin behar ditugu, jakin nondik datozen ikasle guztiak, hortik joan daiteke, baina, nahi baduzue hartu pare bat minutu, ondoan daukasun pertsonarekin edo taldeka, gutxienez lehenengo bi galderei erantzuna emoteko, bai? Nahi baduzue aman komunean jarriko ditugu erantzunak, nahi izan eskero. Eta hau, galdera irekia da. Oraindik ere sarritan entzuten duzue galdera hau ikasle bati zuzendu hau da. Nongoa zara? Askotan entzuten da oraindik. Zeren, errealitatea da gure fakultatean, hezkuntza eta kirol fakultatean, aniztasun handirik ez daukagula, eta hori bada ere arazo bat bere baitan. Mariak ingeles filologian egon arren itzulpen gintza eta interpretazio graduan ematen ditu klaseak, eta bere klaseak asko sanitzagoak dira gureak baino, eta horrek ere zerbait esaten digu, ez? Irakasle perfilari begira, zergatik ez ditugun jatorri ezberdinetako eta lokalak diren, baina hizkuntza ezberdinak dituzten ikasleak gure fakultatetan. Orduan, askotan oraindik entzuten da, galdera hau, bai, ez dakit, o menos, bai? Eta nola definituko zenukete kulturartekotasuna hitz batean? Posible da? Nik uste ez. Saia da, elkar bizitza, bizikidetza, baina gero, nondik hasi, nora joan, ez? Kontua da, azkenean honek guztiak erakusten diguna da, gai hau oso konplexu samarra dela eta askotan martxan jartzea, bereziki baliabide nahikorik eta infrastrukturarik gabe, horrek ere asko zailtzen duela guztia. Eta orain, nik bakarrik erakutsi nahi nizuen, nik uste dut hau nahiko argi daukagula guztiok, baina badazpada ere interesgarria izaten da hau aipatzea. Kulturaniztasuna eta kulturartekotasuna ez dira gauza bera, eta nik hau askotan ikasleekin eztabaidatu ohi izan dudan gai bat da, alegia ikasle asko uste dute kulturaniztasuna dugulako gure testuinguruan kulturartekoak garela, baina errealitatean nik beti jartzen dien adibide bera, asteburuetan sushi jatera joateak ez du esan nahi kulturartekoak garenik, ez? Da, zure egunerokotasunean haragitegira joaten baldin bazara, agian halal haragitegi batera joatea. Eta elkarbizitza egunerokotasunean harekin egitea, baina errealitatea da ez dugula egiten. Orain, beti kulturaniztasunera begiratzen dugunean eta kulturartekotasunaren helburua esaten dugunean bada ere onartu behar ditugula, ez? Jatorri ez autoktonoko pertsonek dakarren ezaugarri edo egitura kulturalak. Eta hor beti niri asko gustatzen zait Amelia Barkinek bere formakuntzetan esaten duena, ez? Dela zer onartu eta zer ez. Eta beti hor, eta Amelia Barkinek, Xabier Bezaluk, Josep Carbonelek, adituek esaten dute, onartu dezakegula guztia baldin eta giza eskubideak bermatzen badituzte. Orduan hor badaukagu beti eremu bat jakiteko. Eta horrek ere dakar hizkuntzaniztasuna, kulturaniztasuna gure klasera ekartzea. Eta ostean ikusiko dugu, Mariak azalduko dizue, zer egin dezakegun horren inguruan, nolako aplikagarritasuna izan dezakegun klasean. Normalean, kulturaniztasuna, kulturartekotasuna, termina hauekin aritzen garenean, beti etortzen zaigu burura bestetasuna gakoa, ez? La otredad.
bai? Eta bestetasun hau esaten dugunean, bestea beste donor da, bai? Azken finean hemen guztiak ezberdinak gara, baina egia da ere, hau da Octavio Pazen idazlearen aipu bat esaten duena, los otros que todos nosotros somos, bai? Osea, azkenean, bai, gu guztiak hemen ezberdinak gara, baina mankomunean hainbat gauza ditugu. Eta bestetasuna eta gatazka kulturalak sortzen direnean, hau normalean izaten da besteak guri arrotz edo mehatxu bat egiten zaigun zerbait daukatelako, bai? Izan hizkuntza, izan praktika kulturalak, izan egiteko moduak, bai? Orduan, askotan bestetasuna saritzen garenean ere eta bezaluk dio hau gure burua sari gara, ere bai, ez? Eta eguneroko gatazkak minimoetan gertatzen dira kontu hauetan. Eta honek ekartzen digu hurrengo galderara. Zer da kultura eta hurrengo gaira. Zer diren gatazka kulturalak. Bai? Kultura definitzen dugunean, hau urtero ikasleekin egiten dudan jarduera bat da, tendentzia da eta guztiok daukagu tendentzia hau, definitzen dugunean kultura gelditzen gara izeberg kultural honen goiko partean, ez? Eta barkatu ez dudalako euskaraz topatu izeberg kulturala saiatu nintzen, eskatu nion ChatGPT-ri euskaratzeko eta egin zian txapuza bat eta ezinezkoa izan zen. Bai? Baina, hemen ikusten duguna da, erraz ikusten duguna, guztiok dakiguna, janzteko modua, janaria, festak, musika, hizkuntza, historia, baina benetan eta egunerokotasunean gatazka gehien sortzen dituzten arazoak eskoletan ez dira horiek. Batzutan agian janzkera, depende tan orden eta CFD daukan, gatazkak sortu izan ditu, ez? Edo janariak, ere. Baina zailena dena ikusteko normalean da hau, komunikatzeko estiloa, hitz egiteko modua, tonua, denboraren kontzeptua, familiek eskoletan dituzten parte hartzeko moduak eskolara begira, ez? Askotan egozten zaie jatorri konkretu bakoitzeko batzuetako familiei, ez daukatela inorako implikaziorik eskolan, baina aldin badakigu nondik datozen eta nola jokatzen den edo zenolako harremana duten eskolek eta familiek haien testu inguruan, agian egin dezakegu hurbilpen bat beste modu bezala, ez? Orduan askotan ez jakintasunetik jokatzen dugu, baina errealitatea da hauek direla joerak, bai? Nik gogoratzen dut, batxilergoan klaseak ematen nituenean, nire lankide batek, bazituen DBH-ko lehenengo mailan Marokoko ikasle batzuek, eta etorri zen behin, eta bere gaztelaniako irakaslea zen, eta esan zidan, no me fío de estos niños marroquíes porque no te miran a los ojos. Nik hori entzun nion, nera aitonari guda zibila Zeutan egin zuelako 1926an. Ez da onargarria, baina ere gutxiago da entzutea hori, ez, 2018ko urtean instituto batean. Eta horrek zerikusia dauka, kulturaki, begirada, kulturaren arabera ezberdina delako. Eta ez du esan nahi pertsonala delarik. Orduan, gatazka gehienak hemen sortzen dira. Eta askotan ere sortzen da, zer ulertzen dugun kultura moduan. Guztiok ziurrenik eskolan izan dugu martxoaren 8ko eguna daukagun moduan, izango dugu kulturen eguna eskolan adibidez, ez? Eta horren arira, Afrika oso handia da. Afrikako Nigerian 5-6 tribu ezberdin daude, 6 hizkuntza ezberdin gutxienez, bai? Nola kudeatzen dugu hori, zer egingo dugu, guztientzat gauza berdina prestatu, ez? Eta honen harrira, berriro ere, eta askotan aipatuko dut Amelia Barkin, kulturartekotasunean gure popea delako, ez? Euskal Herriko testu inguruan, baina ere oso gauza interesgarriak proposatzen dituelako, bai? Orduan, berak artikulu honetan, eta gaztelaniaz argitaratu zuen, proposatzen du egoera hau, ez? Eta oso interesgarria egiten zait, eta hartu ezazuen momentu bat irakurtzeko, azken finean erakusten duelako, segertatzen den gu garenean besteak beste testuinguru batean. Orduan, nahi baduzue hartu pare bat minutu irakurtzeko eta komentatuko dugu guztion artean. Nik hau irakurri nuenean lehenengo aldiz nire burua ikusi nuen. Ni Gasteiztarra naiz, familia erdaldunekoa, ereduan ikasia, baina amak eta aitak sekula ez ninduten eraman euskal dantzetara, niri balet egitera eraman ninduten eta saskibaloira jolastera. Eta euskal kirolak Gasteizen,
ez bazinen euskal testuingurukoa askotan ez zenuen kontaktu handirik horrekin, ez? Baina, nire galdera izango litzateke, positiboki baloratu dezakegu alde batetik euskal kulturaren ikusgarritasuna, ez? Aurrera eraman dela. Baina agian hobetu zitekeen familiari galdetzea nola interpretatzen duten haien kulturak. Edo euskal kultura, edo agian ez genuke zertan jarri behar euskal kultura erdian, baizik eta klaseko kultura osoak ekarri gelara, bai? Ikaslearen izateako moduaren arabera baita ere agian hori okerrago izan daiteke, hobea baino, bai? Orduan hemen hainbat galdera irekitzen dira. Bai? Orduan, honekin jarraituz, nire gustatuko litzaidake azpimarratzea, eta Mariak horretan gehiago aipatuko du geroxeago, aniztasun askotan migraziotik haratago doan. Kulturartekotasunaz ari garenean, askotan buruan ditugun kontzeptuak direla kultura, hizkuntza, baina kultura bere baitan ez da bakarrik kultura etnizitateari lotuta dagoena, baizik eta kultura edo gazteek, eta zuek gehienak guztiok egiten duzuen lan LH-en edo DBH-en, gazteek euren kultura dakarte. Eta askotan agian jatorri etniko ezberdinetako gazteek haien artean amankomuneko kultura dute, ere. Eta hori agian errazagoa izan daiteke klasera ekartzea, edo esain gatazkatzua, haien interesak lehen, guk aipatuko dugu, Maia Marinak hitz egin du rap tailerrei buruz, edo bertso eskolak, edo interesen araberak, horiek badira gazte kulturen adierazleak ere bai, klasera ekar daitezkenak. Orduan, guztiok badakizue non gauden sartuta, komunikazio globala, teknologia, TikTok, Instagram, ez dakizer, hori guztia, badaukagu eskuartean, bada beste arazo bat ez naiz sartuko horretan, zeren horrez naiz aditua, baina, hortik ikus dezakegu zer proposatu, zer ekarri, zer proiektu, orain ikasegoeraren testuinguru marabilloso honetan sartuta gaudela, eta amaierako produktu bat eskatu behar dugula, izan daiteke agian TikTokerako egin behar duten aurkezpen bat, haien interesetatik abiatuta, haiek informatzen dira horietatik, orduan kapasak izan behar gara, pixka bat baita ere kudeatzeko zeintzuk diren haien baliabideak, haien ezagutza iturriak eta haien identitate iturriak ere bai. Eta, horrela joko dut honekin. Bestetik, hurrengo puntua izango litzateke, zergatik bizi behar dugun, ez? Kulturartekotasuna eskolan, gizartean hitza izateak, hau da, lehena aipatu dugu, kulturan hitzak garela, sailburuak ere esan du, inoiz baino anitzak garela, baina horrek ez du esan nahi kulturarteko eta inklusiboa den eskola ote dugunik. Nik uste dut, zoritxarrez, oraindik bide handia daukagula, bai eskola, zein unibertsitate kulturartekoak egiteko. Fokoak eta jakiteko moduak eta irakasten dena oraindik ere oso zentratuta dagoelako gurean, gure mendebaldeko testuinguru horretan, bai? Orduan, honek eskatzen digu nolabait gizarte eta hezkuntza aldaketak, bai? Berdintasun eraginkorra ekarri behar dugu, eta errealitate bat dugu ere euskalduntze prozesu honetan badela euskararen etorkizuna nolabait agian Jon eta Ane deitzen diren ikasleen eskuetan ez dagoela, baina agian dira Ahmed, Fatumata eta Hamza, euskara hitz egingo dutenak etorkizunean. Eta lehen atera den galderarik hori helduta, horiek ere heldu behar diogu eta jakin behar dugu haiek direla euskararen etorkizuna. Orduan hor, baita ere birpentsatu behar dugu, bainatek esan duen moduan, hizkuntzen didaktikak nola eraldatu. Eta azkenik, pentsatu hori eskola bada, eta askotan da testuinguru bakarra, zeinetan bizikidetza edo kultura eta izateko modu ezberdinen bizikidetza ematen den, eta benetan transformatu behar dugu testuinguru hori, ez? Orduan, zer esan nahi du honek? Aniztasuna izan behar dugula kontuan, ikasleen ezberdintasuna konpentsatzeko eginkizuna, zentzu horretan gaur egun kurrikulum berriarekin suposatzen da iduk lagundu beharko zukela horretan, edo ezberdintasun horiek pairatzen, aldamiajea,
eta bar, praktikak, bai, berdintasunezko harremana, genero berdintasuna, sexu berdintasuna, kultura berdintasuna, hizkuntza berdintasuna, eta ezin dela mugatu egunean edo urtean zehar egiten diren laupabost eginkizunetara, baizik eta zeharka joan behar den zerbait dela. Harremanak, azkenean da ikasleen harremanak sendotuz, familia, eskola, eragile ezberdinen arteko harremanak sendotuz posiblea dela baita ere kultura arteko hezkuntza edo eskola hori sortzea, eta bereziki ikaslei laguntzea. Nik ez dakit nola ikusten dituzuen zuek gaur egun zuen ikasleak, nik 6 urte daramatzat fakultatean, eta nire 3. mailan ematen ditut klaseak, eta ikasleak inoiz baino okerrago ikusten ditut. Emozionalki ikusten ditut oso galduta, ikusten ditut ez daukat, antsietate handiarekin, etorkizunera begira, ez dakit oso begira da pesimistarekin, eta nik uste dut hor bai egin behar dugula transbersalki agian mugimendu bat ikusteko nola lagundu alditugun ikasleak euren autoestimuan, autokontzeptuan eta identitateetan garapena sortzen, bai? Zentzu honetan, ekarri nahi izan dugu Xabier Besalu badela kulturartekotasunean aditu nagusienetariko bat, aipu hau, esaten duena, ¿no? Que la educación intercultural pretende, por encima de todo, ser una educación de calidad para todos y, en consecuencia, más eficaz, mirando a las leyes, argi dago, eta kurrikulumak eta legeak esaten digu, ez? Eleaniztasuneretako bide hori eta eleaniztasuna kulturartekotasunaren baitan sartzen dugu, bai? Y más justa. Azkenean kulturartekotasunari buruz ari garenean justizia sozialari buruz ari gara eta guztion eskubideak bermatzearen alde ari gara. ¿No? En la línea de hacer frente a todas las desigualdades que impiden o condicionen una verdadera igualdad de oportunidades educativas y sociales. Eta gaur egun, oraindik ere, estrukturak dituen gabeziak kontuan izan da, oso zaila da hau lortzea, baina, bueno, gure asmoa da hitzaldi honekin pixka bat ideia batzuk ematea zuei, pues agian nola sardetzak egun ikuspegi berri bat eskoletan, bai? Orduan, berriro ere, Besaluren artikulu berdin honi helduz, oso interesgarria iruditu zitzaidan, berak proposatzen dituelako hainbat statement edo definitzeko zer den? Bale, barkatu, ez que azten naiz hemen txapa botatzen eta barkatu. Bueno, lehenik eta behin hori, eskolako proiektua da, berak dio, eskolako eragile guztiek parte hartu behar dutela, zuzenduta, zeharkako proiektua, zabaldu behar dugu, zuzendaritza taldea da normalean honi ekimena eman behar diona, horretarako harrera programak diseinatu beharko lituzke, integraziorako, bizikidetzarako. Eusko Jaurlaritzak argitaratu ditu dokumentu batzuk honen ingurua, baina ia da ere horiek gero guztiak egokitu behar direla zentru bakoitzaren errealitatera. Nere ustez idealena izango liratzateke eskola bakoitzak kulturarteko komite bat izatea. Guk fakultatean badaukagu kulturarteko minorra eta hainbat urtetan daramagu eskatzen figura hori sortzea, ez? Kulturarteko bitartekaria, baina gure esku ez dago eta ezinezkoa izaten ari da. Modu berean eskolako dokumentuetan islatzea, antolamendu erabakietan, bai, nola antolatzen ditugun ikasle eta irakasle taldeak, ordutegiak, jantokiak, ekintzak, ospakizunak. Bestetik, jakitea hori, den eta hainbat aipatu dute Marinak eta Beñatek, eta gu gauza berdina esaten dugu, komunitate proiektua da, hemen guztiak elkarlanean aritu beharko ginateke, instituzioak, familiak, komunitateak, auzoak, herriak, hiriak, esate baterako, Suedian lan egiten dute elkarteekin, elkarte horietan itzultzaileak daude, itzultzaileak eskoletara joaten dira, eta laguntzen diete ikasleei haien suediera ikasten bigarren hizkuntz bezala. Hori izan daiteke proiektu polit bat, ez? Zubi horiek eraikitzea auzoan edo herrian ditugun elkarte horiekin, bai? Eta honen arira, ekarri dugu Amelia Barkinen artikulo bat, UEMako aman komunitatean egin zuten proiektu batera begira, eta haien helburua zen euskararen gizarte bizitasuna eta kulturen arteko harrera eraginkorra uztartzea. Hor zeukaten arazo bat, zen jatorriz autoktonoko familiek ez ziren joaten bileretara joaten zirenean bilera horiek gaztelaniaz izatera behartzen zutela,
eta hor lan egin zutena zen alde batetik etxeko hizkuntzeiko edo hizkuntzekiko atxikimendua lotzea eskolaren partetik, eta hori Mariak hitz egingo du horri buruz, hizkuntza familia horiek edo familia hizkuntzak beti ere gurekin izan behar ditugu gelan, eta kontuan izan, horrek ez du esan nahi, zuek ikasi behar dituzuenik. Modu berean komunikazioa egokia izatea, kanalelean hitzak, eskolako dokumentuak hainbat hizkuntzatan argitaratzea, bilera elebidunak izatea, eta aldi berean baita ere erakustea identitateak pluralak direla, baita ere apurtzea euskaldun izatearen kontzeptuarekin eta erakutzi identitatea plurala izan daitekeela. Alegia, euskalduna izan zaitezkela eta marokokoa ere bai, eta biak uztartu daitezkela, bata bestea ez dutela kontra egiten. Bestetik, eskolan pertsonaki eta gizartean arrakasta duen proiektua da, bai, honetan berriro ere nortasunaren eraikitze prozesuari buruz ari gara, guk baditugu ikasleak identitate pluralak dituztenak, gure belaunaldia ere bazituen identitate pluralak, baina orain identitate pluralago eta konplexuagoak ditugu, bai, eta nola izan gaitezke bidaide prozesu honetan, gero Mariak azalduko dizkizue zertan datzan ezagutza eta identitate funtsak, Esteban Gitartek landutakoak, eta bestetik kulturalki jasangarriak diren pedagogiak, hau da, eredu praktikoak klasera ekartzeko. Eta bestetik oso interesgarria da, eta gako hori buruan izan beharko genuke beti, parte sentitzearen arrakasta, bai? Zer den, eta hor jarri dizkizuet bi liburu interesgarriak izan daitezkenak, Hija de Inmigrantes, ez dakit ezagutzen duzuen, baina Zafia Eladamek idatzia, bere bizi esperientziari buruz hitz egiten du Katalonian hazia eta jaioa dena, eta bestetik Amin Mahalufen Identidades Asesinas, identidadearen auziari buruz. Bestetik, badakigu proiektu pedagogikoa dela, eta hone begira, didaktikak dira. Eta gure ustez gaur egun bada garaia hizkuntzen didaktikak eraldatzeko, ezin dugu jarraitu buruan izaten hizkuntzen didaktikak edo gure didaktikaren hartzaileak izango direnak ele bakarrak direla, gure ikasleak elean hiztunak dira, eta horrek eskatzen du baita ere hizkuntzaren irakaskuntza aldatzea, bai? Eta bestetik eskola antolakuntzara egongo ginateke begira, nola antolatu tutoretzak, taldeak nola eraiki, laguntza baliabideak nola eskaini, pixka bat Marinak komentatu duen moduan, eta Quebecen Elisabet Coellok ere komentatzen du, hori, ikasleak bikoteka jartzen ditugu hizkuntzan agian gaitasun handiagoa daukan ikasle batekin, helduagoa den batekin, eskola giroan murgiltzeko, horrelako gauzak sor daitezke. Bai? Eta bestetik, kultura proiektua da, ere kulturartekotasun eskolan, bai? Kulturtransmisioari begira argi dugu guk euskalduntzea daukagula erdigunean eta hori mantendu behar da, baina horrek ez du talke egiten erakusten ditugun beste kontzeptuekin, eta askotan begiratu beharko genuke eta jakinda baita ere euskal kultura zapaldua izan dela, gu badaukagu esperientzia hori eta jakin behar dugu bebai besteena irakasten edo beste kontzeptu batzuk irakasten ditugunenan nondik irakasten ditugun, bai? Badakizue Mendebaldeko nagusitasuna oraindik daukagula, hemen literatura irakaslerik badago liburuetara jotzen dugunean oraindik ere jarraitzen dugu Harold Blumen kanonarekin gora eta bera, horrekin apurtu beharko genuke, oraindik ere estereotipiak ikusten ditugu eskuliburu eta testuliburuetan, badaukagu tendentzia baita ere folklorizaziora, eta hori lotu nahi nuen, agian ikusi duzue, Chimamanda Ngozi Adichieren TED-Talk honekin deitzen dena historia bakarraren arriskua, ez baduzue ikusi gomendagarria da, YouTubeen dago, eta berak kontatzen du nola Nigerian hasia bere liburu guztiak ziren New Yorkekoak eta elurretan ikusten zuen liburu horietan, eta karo, ari buruz ez ziren liburuak, orduan nola eraiki zure nortasuna zu ez bazara horren parte, bai? Eta honek ekartzen nau honetara, guztiok ezagutuko dituzue, bai? Guztiok uste dut jolastu dugula inoiz honekin, nahiko arriskutsuak dira irudi hauek, ez? Begira Ama Bantu edo tirolesa nolakoa den, bai? Hau da estereotipia, hau da folklorizazioa, ez? Honekin apurtu beharko genuke. Eta honek ekartzen gaitu urrengo puntura, izango litzatekeela, ez? Hizkuntzaren dekolonizaziora, ez? Eta
azkenean honek bat egiten du, Beñatek aipatu duen horrekin, ez? Piata Allen irakasleak egiten duenarekin, ez? Matematikak irakatzi navegazioaren bitartez. Hau da, gurea ekartzea bestea irakasteko. Bai? Eta jakitea eta ikasleak erdigunean jarri haiek erakutsi dezaten haien kultura nolakoa den. Bai? Eta honek baita ere hizkuntzen irakaskuntzarekin. Osea, lehen kontatu dizudan irakasle berdin honek arazoak zituen Hego Ameriketako ikasleekin haien gaztelania etzelako el castellano de Castilla. Bai? Orduan hori ere buruan izatea. Eta azkenik jakitea proiektu etiko bat dela, bai? Partekatzea eskatzen duela, ezagutza eta onarpena eta pertsonak prestatu behar ditugula. Bai? Eta azkar pasako naiz. Azkar esatera bakarrik hau, pixkat diagnosia, non gauden, gaur egun, ez, bueno, orduan hau pasako dugu, zeren guztio pasaudete non gauden, eta ez gaude oso ondo. Bai, orduan. Bai, bueno, fakultatean zer daukagun, irakaskuntza masterrean, ikasi zezi eta pres gara ikastaroak, badugu IPI eta Eusle eta Gian Maria hasiko zarazu 3. puntuarekin. Errezena, bai, pasako gara praktikora, ez? Nola lagundu dezakegun honekin?